Gaurko saioa Debabarrena turismoarekin egindako kolaborazio bat da. Beraiek, haien webgunetik ateratako irudiak eta informazioa pasa digute eta guk plan batzuk egin dizkizuegu. Aste santuan denok izaten dugu zalantza bera. Nora joan, zer egin, etxean geratu. Hemen, Debabarrenean bertan sekulako planazoak ditugu. Naturarekin lotuak, historiarekin lotuak eta kulturetentzat ere baditugu planak. Lehenengo ibilbideak jorratuko ditugu. Animatuenentzat luzeagoak, bestela motzagoak ere baditugu, baina denak naturarekin konektatzeko aproposak. Dolmenen ibilbidea. Hasteko, Dolmenen ibilbidea Elgoibar, Soraluze eta Berragara artean egiten da. 10,8 kilometroko ibilbidea da. Eta Elosua, Plazentzia, estazio megalitikoa zeharkatzen du. Eta hemen dator potenteena. Neolito eta brontze aroko aztarnak dira, duela 4.000 urte baino gehiagokoak. Adibidez, Agirreburu Dolmenean giza hezurrak aurkitu dira, eta harrizko tresnak edo zeramikazko piezak ere bai. Dolmenak ez ziren bakarrik hilobiak, lurraldea markatzeko eta komunitatearen identitatea adierazteko era bat ere baziren. Beraz, mendian paseo bat izango litzateke, baina historiaren erdian. Bigarren plana Euskal Kostaldeko Geoparkea. Deba, Mutriku eta Zumaia lotzen ditu, eta 54 kilometro inguruko ibilbide zirkularra da. UNESCOk babestutako geoparkea da, eta 60 milioi urte baino gehiagoko historia geologikoa erakusten du. Flixa da protagonista. Aitz geruzak liburu baten orrialdeak balira bezala daude. Lurraren historia kontatzen dutenak. Flix beltza. Geoparkean bertan maila berezi bat dago, Flix beltza. Hau geoparkeko zaharrena da, antzinako itsasondo bateko sedimentuetatik sortua. Kilometro bat inguruko ibilbide txiki batean ikus daiteke, eta marea jaisten danean agertzen dira bere sekretuak. Hemen agertu diren fosilak, amonanteak eta beste batzuk, dinosauroen garaietakoak dira. Imaginatu! Plan motza da, baina zientzia fikzioa dirudien errealitatea. Hurrengo plana begiratokiak eta talaiak dira. Ibili gabe ere plan honak badaudelako. Elgorriagako begiratokia eta Santa Katalinako talaia. Talaia hauek historikoki zaintza eta defentsarako erabiltzen ziren, kostaldea kontrolatzeko. Eta gaur egun egiteko plan erraz eta propos bat. Egunean zehar joan zaitezke edo iluntzea ikustera, bertara janaria eraman eta bertan jan, bista itzelekin. Beste plana propos bat Mutrikuko igerileku naturalak dira. Kostaldeko formak eta egiturak aprobetxatuz sortutako guneak dira. Itsasoarekin konektatuta, baina babestuagoak. Bai, badakit oraindik ez duela bero handirik egiten, baina beti dago norbait bainu bat hartzera animatzen dena. Hotza bai, baina ziur disfrutatuko duzuela. Azkenik, museo eta murgiltzea gustatzen zaien haientzat, 3 proposamen. Bat, Armagintzaren museoa Eibarren. Eibar hiriak memoria historikoaren eta industria ondarearen kontserbazioari eta edapenari eskainitako museoa da. Museo horretan, alde batetik, Armagintza eskolaren museo zaharretatik datozen armen bilduma dago, eta bestalde, Eibarko industriaren historian zeharreko ibilbide bat eskaintzen du. 14. mendetik gaur egunera arte, eta bertan, Eibarren egindako hainbat produktu aurki daitezke. Bigarrena, Elgoibarko makina erramintaren museoa da. Makina erramintaren museo honek omenaldia egiten die Elgoibarko olagizon, forjari eta egileei. Instalazioak eta makinak martxan dituela, fabrikazio prozedurak, deskribapen teknikoak eta mekanizazio eragiketa errealak dituzten adibide praktikoak baino ez ditu aurkezten. Gainera, museoak gida didaktikoa eta fabrikazio mekanikoko prozesuetan erabiltzen diren teknologien jatorria eta bilakaera erakusteko. Hirugarrena, Nautilus museoa da Mutrikun. Mutrikuko Nautilus museoak Mutrikuarren kostaldean jasotako lagin bilduma zabala erakusten du. Historiako zalantza horien guztien azalpena emateko oinak busti beharrik gabe. Museoan eskuragarri dauden material fosilak Jesus Mari Narbaez jaunak bildu ditu 30 urte luzez. Eta Mutrikuko ondare paleontologikoak babestea lortu du. Azkenik, mufomi, fosilen eta mineralen museoa daukagu Elgoibarren. Euskal Herriko ondare paleontologiko aberats eta askotarikoaren erakusleioa da. Eta gure planetako paisaia geologiko eta arkeologikoari irekitako leioa. Museoaren bilduma 3.000 objektuk baino gehiagok osatzen dute. Besteak beste, duela 125.000 urte inguruko mamut baten burezurra. Krokodilo ezurdura bat,
Hartzen bi hezurdura, iktiosaurioko bi fosil, gure ingurune hurbileko eta munduko beste toki batzuetako fosilak eta mineralak. Hauek plan lasaiagoak dira, baina burua martxan jartzekoak. Hau dana ikusita, Aste Santuan plana egiteko ez dago aitzakiarik. Ibilaldiak, historia aurreko dolmenak, milioika urteko flixa, bainu hotz batzuk eta kultura pixka bat. Dena hemen Debabarrenean. Eta eskerrik asko Debabarrena turismoari informazio hau guztia eskaintzearren. Hau izan da Ana gaurkoz. Bitartean sartu eta kitxo.eusen eta kuskuxatu gure sare sozialak. Ondo pasa Aste Santua. Aio!